dago grabatzen ja, zu lasai hitz egiten joan gaitezke. Egingo izkizu galdera batzuk, eta joango garari galderetan zehar, emango diogu eingute ikasle ongitorri bertsoa, eta hasiko gara, bale? Orduan, lagunduko jazu klaketarekin? Venga, 3, 2, 1... Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Egun guztioi, gaur Ibon Oregirekin gaude, surflaria, bizikletan ibiltzen dena, eta gurekin ere, ni bezala kasunetan, Gorputz Hezkuntzako irakaslea izan dakoa. Ongi etorri, Ibon. Bai, mila esker. Paso ongi. Hasi baino lehen, beti bezala badugu ongi etorri bertsoa, 6. mailakoek esatu diguten ongi etorri bertsoa. Beraz, mikro hartzen baduzue, eta prest baldin bazaudete, gure bertsoa botako digute, eta hasiko gara. Venga, bota! Ibon surfista parta, ausarta ere bai, eskerik asko zuri beti danik alai. Aurrera jarraitu eta atzera ez begira, irakasle eta surfa begien dizdira. Begira bizdira. Eskerrik asko. Bueno, Ibon, ongi etorri jasi ikastolara. Sondo, mila esker, invitazioa gaitik. Bai, oso ondo. Ondo. Asko posten ez gaina Iruñan egon, da euskaraz hain jator, da hain... Entzutea. Hori entzutea, niretzako herri txiki batetik nator, ni izatez markinarra naz, bizkaitarra. Naiz da zarautzen bizi, eta nik holan ezagutu dut gure Euskal Herria. Orduan... Bai, eta kanpotik etortzen ziren guztiak euskalduntzen ziren, eta... Lagun batek esaten zuen, eske Gasteizekoa zen berara. Zer eza den euskalduna izatea Markina edo Zarauz bezalako herri batean. Baina kanpoan gaudenok, edo hiri batean bizi garenak eta gaztelerazko influentzia asko zailago ditugunok, askotan kosta egiten zaigu euskaldun izatea. Baloratu behar duzu edo kasuen. Eta arro egon horrekin, benetan, pasada da. Beti etortzen zen esatera, euskaldun batek esaten zionean euskaraz gutxiago hitz egiten zuen bati euskalduna zen bati esaten zionean. Venga, euskaraz egin behar duzu, euskaraz egin behar duzu. Niri euskara ongi ateratzea zuri bezala ez da inerreza niri ateratzea, ez? Ni hirian bizi naiz eta hemen ditugun ohiturak ez dira zue dituzuenak eta ez dugu hain errotuta euskara. Asko zailagoa da, seguru. Baina, hori da zuen egin beharra edo, ilusio eki behintzat horretarako. Horretan gabiltza ikastolan eta hori da jasi ikastolaren guretako batez, gizarte euskalduntzea. Hori. Oso ongi. Ibon, nola aurkeztuko zenuke zure burua? Ni, ez dakit, pertsona normal baten moduan, nahiko nuke aurkeztu eta nahiko nuke ezagutu munduaren aurrean, ez? Bai egia da, lehen beste enintzela famatua, egia esan, gaur egunean azkenengo 5 urte egingo dira distripo ekin nuenetik, pixkat ezagunago egin izela. 2008ko urriaren batean ekin nuen distripo hori Jokinekin batean ekin nuen distripo horren ondorioz. Ordutik aurrera pixkat mediatikoa bihurtu zen gure kasua, eta bai pixkat ezagunago egin izela, aldo horretatik, baina bestela, kirola maite izan duen mutil bat, kirola egunero egin duen mutil bat, irakasle ohi bat, familiako aita, eta bizitzaz disfrutatzea desio duen pertsona bat. Guztio bezala, ez? Bai, nik uste baiet. Vitalista, pixka bat. Bai, eta egia esan nahiko positiboa naizela uste dut. Ze ongi. Txarrago on daiteke askoz, orduan. Ez dakienarentzat eta podcasta ikusten dagoenarentzat, zer gertatu zitzaizun? Ni beti izate dut, heziketa fisiko irakaslea nintzen eta klasean neukan 11etan, Zumaiako institutuan, Zarautzen bizi naiz azkenengo 6 urteetan. Gu Markinetik Zarautzera joan ginen bizitzen, Markinean itsasorik ez zegoelako, batez ere. Nire pasioa itsasoa zen bai. Eta nintzen oso surfista ona, baina gozatu iten eban itsasoan. Emaztea Lekeitiokoa zen, baina Lekeitio inguruan badaude olatu batzuk, baina ez urte osoan egoten dien olatu konstante batzuk, eta orduan Markinetik Lekeitiora bueltaka barik askotan Deba, Zarautzera, Itziarrera joten ginen askotan. Emaztea ere surflari... Baina hasi da surfean, pare bat urtea eramatza. Lehen ez ninduen ulertzen, pixka gehiago ulertzen, marean importantzia, izean... Borroka gutxiago dago etxean. Eta, Zarautzera joan ginen bizitzen, 3 seme alabakin, erabakia zaila izan zen, baina ez naiz da mutuko inoiz erabaki horrekin, ez? Eta behin Zarautzera iritsita... Semeak ze adina zuten?
Zute alabak zeuzkan 15 bat urte, 14 urte. Ja errotuta zegoela bere... Bai, eta bere bizitza lagunak, bere kirolak, okituta. 14 urte, 11 urte eta 9 urte. Orduan, bai, erabakia guk garbi geneukan aukera atera zenean, Zarautz prohibitiboa da, praktikamente presioz, etxeen presioekin, ez? Segun oso idealista nor begiratzen, ez? Baina alperri da. Eta horrela zuertatu inzan etxe baten aukera bat, gure asmoa urte horretan emaztea gaino sabatiko zeukan irakaslea da. Eta gure asmoa zen, motxilak hartu, eta nik esentzia bat eskatu eta 6 hilabete munduari buelta ematera joatea. Hori zen ideala, eskolan permiso eskatzen genbiltzan azterketakin, seme-alabekin, erdi lotuta geneukan guztia, eta justu aurreko apirilean edo, batea zen etxe baten aukera Zarautzen, lagun baten bitartez bestea, eta berotu ginen. Emazteak urtea pasatu zuen eskomorroak ateratzen etxetik, munduari buelta eman beharrean, horma bota horta jaso eskomorroak atea, eta ni lanera jo nintzen. Tailandian edo orbalin surfeatzen egon beharrean. Bai, eta hola izan zen gure Zarautzea joteko hori, ez? Orduan, han geundela, zoragarri geunden, gogatzen ari istripoen aurreko astean esaten jola emazteare bitu semeak uretan, jolasean, alaba lagunekin, bestea, ze ondo gauden, eta 11etan klasea ematera joan behar nintzenez, nire pasio hori praktikatzeko asmoan neukan orruan. Orrua da Zumaia iristen errepide aldamenean dagoen olatu batean, eta 8 nengoen. Egia da itxasaldi bat zetorrela beti gora, gero eta itxaso handia emanda zegoela, haizea aldatu egiten zen, mendebalea saltatzen zuen, eta olatu horren azpikaldean arroka daude. Eta ni nengoen beste 5 lagunekin maratoi bat prestatzen Valentziara joateko. Orduan egunero internatzen gabiltzan, astean 6 internamentu, eta surfeatzen un igual goizean, klaseak eman, da atzaldean internatu, ez? Askotan olatu bat zeuden. Eta ordu lorde ematen nintzen itxasoari begira, eta ez nuen ezer garbi ikusten, esaten itxasoa goraka, iziak gurutzatzen hasita, olatu zeuden, baina inorre zegoen uretan, jokin ditu nion lagunari, esaten arratzaldeko internamentua, goizean tarte bat zeukan korreka egiteko, eta bai izan zidan, orduan, esan nuen, astu surfa, goazen 9etan, horan pixuak entzen dut, atzaldean umeekin egongo naiz, eta institutura jo nintzen, erropak aldatu, eta 9etan atea ginen korrika. Eta ginen Zumaiatik Getari aldera, eta gero Azkizutik eta Mendiz bueltatzeko asmoz, ordu eta laur den edo korrika egiteko asmoz. Eta 6. kilometroan gindoa zela, bapatean, ez gendun ezer ikusi, ezer entzun, ezer sentitu, bapatean, bum, golpe handi bat, errepidearen, errepide bastarrean muro bat dago, muro horretatik kanpo bota gintuen, eta han zeuden nolako kainabera batzuk, guk ez genekien zer. Bapatean haidean aurkitu, kainabera horiek gelditu gintuzten itxasora erortzetik, ze itxasoa dago hor, 2 metro arroketara eta gero itxasoa dago, leku horretan, da nik, ostra, esaten nuen, ametza, pentsatu nuen eroen ginen momentuan, ametza, tio, ez natu behar naiz ametzetatik. Eta jokin entzuten nuen garrasika, atzean, ez nuen ikusten. Eta garrasika, Ibon, kesto mina, neharre zegoen. Eta zer dinozuta, besoak ezin ditu mugitu, orduan bera zeuzkan, homoplatoa apurtuta, umeroaren burua, klabikulak. Hasi zen lurretik altxatu, eta ni lurrean nengoela entzut esan, baintxe noa jokin zure gana. Eta azte nintzen alegintzen nintzen altxatzen, baina ezin nintzen altxatu lurretik. Eta gorputza mugitzen nuen, baina eskerreko hanka ez. Eta orduan olako batean jokin izan, ezin ez altza da. Zozer eskerreko hankan da. Kolpe nuen hanka hola, lurrean goratzen naiz, eta hemendik bera ez zegoen ezer, zegoen hankarik. 0. Eta orduan hor konturatu nintzen, esaten egiten duzu pelikula ez? Odoluztut ezpeden nahi, zozerrein behar da. Justo kotxe bat, istripua ikusi zutenak, izan zen gure bizkarretik zetorren kotxea, gure norabide berdinean, ez zuela kurba hartu eta gu harrapatu gintuen. Ni jo ninduen muruaren konta plastatu ninduen gehiago, eta jokin golpearea jo zuen, eta erorketan puskatu zituen besoak edo. Zuk arresiaren kontra jo zenuenen orduan apurtu... Eta orduan kendu zidan. Mutil bat egetxi zen, Ibai egetxi zen goiti bera, eta ari zan nion, ekarri zeozer, ekarri jertxe bat, txamarra bat, soka bat zeozer, ze tornikete bat egin behar dut, bestela hemen geldituko naiz. Eta orduan beran txamarra batekin egur bat hartuta nolabait egin genu tornikete bat, beste pertsona betorri zen, arepe laguntze zian hanka goian eusten, da lanik baneukan buruan esaten nion, joan zaitez Getarira,
hartu balde bat, izotza jaso, hanka hartu eta hanka sartu izotzetan, ze berriro ipini behar dugu. Aluzinantea da, ez daukala inolako minik. Gorputzak min guztiak kenduta zeuzkan edo desaktibatzen ditu. Desinhibituta. Bai, nik uste adrenalina eta gauza guzti horiek hori iten dutela, ez? Deskonektatzen du gorputzak eta eneukan minik. Horrelago nintzen 15 minutu, ertzainak etorri arte, eta haiek egin zidaten brida batekin egin zidaten tornikete egoki bat. Eta gero ja ambulantzia iritsi zen 20 minutuan nolako zerbait. Eta horri nahian ni eta gorputza ere lasaitzen doa, astiro konturatzen zara, jazta, ambulantzia etorri da, sartuko zara ambulantzian da eraman gozaituzte eta listo, ez? Horren, alerta sentsazio hori gorputzean jeisten den erara, gorputza doa bajatzen, eta gero eta debilago, odola galtzen nengoen egia esan, eta nik hor ja esan nun, listo, eramango naute. Da, errepente entzuten dituen ambulantziakoak kontatzen, no tenemos esto tampoco, vaya mierda, que no le podemos llevar, hay que llamar a otra ambulancia. Da orduan, bigarren ambulantzia ni beti izaten dut, konstiente naizela iritsi zela, baina denuela pentsatzen iritsiko nintzenik ospitalera. Osea, badaukat rekordo olakoren bat, baina pentsatzen nuen bertan geldituko nintzela, ze 40 minutu hola tardatu zuten. Orduan, jokin ibai izan nion eman musu bat emazte eta seme-ala behizen, nik hau jazte kontatuko kontzientzia galdu, eta 7 ordura horrela esnatu nintzen ospitalean. Eta hor beraien hitzak izan ziren, arratzalde honi bon, biziri zaude eta hanka moztu dizu. Egia esan, beti aipatzen dut, hausnartu eta gero, nola istripu horretan 2 sorte hon euki genituela, ez? Bat azala, jokin eta biok joan behar ginen lekutik joan ginela, bata bestearen aurrean, arsenaetik, leku bakarretik, eta kulpa ezela gure istripuarena. Ezberdina izango zala, nik autoa hartu, drogatuta, eranda, o deskuidoz mugikio korrarekin, albora begira horma bajo eta nik hanka galdu izango banu, ez? Nire kulpaz. Eta zuk jaten duzun burua. Hori da, norberaren kulpa hori aurrera eramatea asko zailagoa da, ez? Orduan, kulpa esen ez gurea, gure burua ez dugu gehiago kastigatuko, ez? Askotan. Eta bestea esan, konstiente izan nintzala, istripu guztiaren ostean. Denbora guzti hori konstiente izan nintzala, eta ospitalean ere esnatzea garaipen baten moduan zela, nik ez nuen pentsatzen biziko nintzanik. Eta naiz eta lehenengo esaldia emazte esan nion, aurkitu beste da, nik ez dut zertarako balio. Hori izan, sentsazioa hori zelako. Pasada bada, istripua eduki, kontzientzia galdu, eta ospitalean esnatzea hanka baten faltan ez dakizunean zer gertatu duan, horren ordez, bizi izan baduzu 40 minutuak esaten, ostras, ez naiz biziko, hemen bukatuko da dena, eta ospitalean esnatzea bakarrik hanka baten faltaz, Kasi arnaz hartzen duzuta dena, ez? Arnaza da, hasierako txoke handia da, eta esaduzu, baia mierda hori pentsatzen nun, ez? Baina gaur da eguna, oso sorte duna naizela pentsatzen dudana, ez? Kiston sorte eduki genuela, hanka bat bakarrik falta izate horrekin, ez? Ez goa zela inora. Osea, gauza asko egin ditzake dela, batzuk ez, beste batzuk baina bizitzak azken 5 urtetan, erakustaldi asko eman dizkit eta zoragarria izan da. Eta Jokin nola dago? Jokin rekuperazio azkarra auki zuen. Jokin 3-4 hilabetetan ondo rekuperatu zen, bere molestiakin eta hori, badakit burua askotan eduki duela bueltakabe, ez? Tit askotan esan, baina badakit zergaiti zuri bai da niri ez, galdera guzti horiek, ez? Badugu galderatxo bat ikasleen partetik, Jokin eta zure arteko erlazio horren inguruan, bai? Botako duze? Kaixo Iban, gu Unai eta Iñaki gara, eta orain nire taldekideak galdera bat egingo dizu. Istripua eta gero zure harremana Jokinekin hobetu du? Lehen oso nazan, eta orain oso nahi izaten jarraitzen du. Egin duena da, igual, lotu gaitu, pixkat sakonago moduan. Igual ez dugu lehen hasta gehiago, harremanak gehiago neukan egunerokotasunean, ez? Ze egunero egiten genduen praktikamente korrika elkarrekin, asko entrenatzen genduen elkarrekin, orain gutxiagoten naiz berarekin, ze ni naiz da zure salutzen bizi bera Zumaian bizi, da pixka gutxiago gaude elkarrekin, baina adibidez diodan estimua Jokineri momentu honetan lehen handia banion, orain
gehiagoa da, edo ezberdinagoa da, o sakonagoa da, o ez dakit zein da. Badago, ez, igual. Badago lotura berezi bat, ez? Bion artekoa. Egia da asko lotu gintuen bai istripuaren ostean, dandik denpora batera zan zidan, nik ez daukat, nik tatuajea badauzkat, bakoitzak munduan atal batean egindakoak, nire historiekin, da egon nintzen ez dakit nun, hor egin nun, bestea, zan zidan, nik ez daukat tatuajerik. Da, egingo bagenuke biok berdin bat, sozer egitekotan holako sozer egingo nun, da, zan nion, ados ez, eta nik hemen egin genuen, istripuaren lekua, honezian biztak, Getariako arratoia eta bilon oinatzekin, ez? Eta hau zen ikusten genuena, istripuaren leku horretan, lekua zoragarria da. Lekuan pila bat kotxe gelditzen den miradore txikitxo bat dago bertan, itxasoa eta leku zoragarri horretan, eta beti eramango dut, oraindik Egoion arroa jartzen zait ikusten den bakoitzean, ez? Da, beti lotuta egongo gara lehen baino gehiago igual. Naizte isilan eramango duen apur bat, baina barruan gelditzen da, ez? Eta olatz da beste pertsona bat fisio lanak egin dituena nirekin, Jokinen lankidea dana. Jokin fisioa da? Ez, Jokin prestatzaile fisikoa da, baina bien artean basaukaten gaindituz zentrua. Eta olatzak eraman hau rehabilitazio guztia, olatzak eraman dit beti. Eta hiruren artean dagoen lotura hori, istripuak oraindik eta gehiago lotu du, ez? Bai. Ni aitortu behar dizut, baina askotan pentsatu dudala, ni ere kirol mundutik natorez, eta orain, elbarritu geratuko banintzen zerbaitengatik, nire helburua izango liratekela kirol egokitu eta olimpiada batzuk. Osea, borrokatuko nukela horregatik, eta pentsatu dut, milioi aldiz hori gertatuz gero zer egingo nuken. Eta pentsatu nahi duzu, mundu horretan egonda ere, hori izan dezakezula, ez dakit olimpiada, ez dakit. Hor, eduki nuen horrelako berotualdi handi bat, triatloi egokituarekin. Ni azkar berotzen naiz, eta lagunape azkar berotzen induten, eta egia da urte eta erdi, 11 hilabete egon nintzen protesia ezi jantzita. Zuranka egokitu arte protesia ezin dizute protesi bat jarri. Bitartean, surfa egiten nuen ez konpetitzeko asmo, surfa egiten nuen terapia moduan eta bizirik sentitzeko, eta beti protesi gabe surfeatu dut, istripuaren ostean. Zerotik hasi nintzen, belauniko hasi nintzen surfeatzen, mutil batek Inigo kutzitako tabla bidekin, belauniko surfeatzen du hankarekin arazoa dauzkalako, esan zian, zergatik ni etzan da hasi nintzen umen kortxipan batekin, beharra naukalako uretara sartzeko, beharra naukan bizirik sentitzeko. Eta zutik, belauniko teknika aldatuko da, pentsatu nahi dute, ez? Belauniko hanka baten gainean apoiatzen dut, beste muñoia ez da iristen tablara, eta nahiz eta justo iristen den apoioa egiten badut, indarra egiten badut muñoiaren gainean mina hartzen dut. Orduan, nik surfeatzen dut gaur egunean, hanka honen gainean, gehi, beste hankak egin beharko lukeen oreka, esku honek, eskua surfeko taularen kantoan eutsita. Bi horien arteko oreka hori, ez bada nahikoa, larregi sakatzen diodalako eskuarekin, erori aurretik, beste eskuarekin, olatuaren horman apoiatu, batugo bat egiteko frenatzen duten moduan, ni horri biltzen naiz jolas horretan. Egia da pixua larregi erortzen basaitona, kanto hau erori eta txiri buelta ematen duela taulak eta eroriten zarela. Orduan, niretzako izen da, ez dizu izango placer bat, baina zerotik aste hori uretara sartu eta sekulo beste surf mota bada. Teknika berri bat, ez? Zero. Orduan, igual egon nintzen hilabete, egunero bate jakin bat ordu sartzen dituen uretan, arraun egin, belauniko ipintzen alegin du, baina esku aurreregi jartzen manun, txiri buelta. Belauna kanporegi jartzen manun, erori, belauna atzeri jartzen manun, tabla horrela jartzen zan, eta frenatutan induan, olatuetan, orduan. Nik uste lehenengo eskape bat egiten, igual hilabete tardatuko nuela. Gero da eguna... Eta ze plazerra, lehenengo hori lortutakoan. Niretzako plazerra uretan sartzea zen. Uretan egon alizatean nire lehengo lagunekin, seme-alabekin, bizirik, eta hankan ezer gabe, hau da, protesi gabe, traba. Nire lagunek izaten duten moduan, munduko hankarik onena eduki arren katxarro bat da. Katxarroa ditze diote beratek askotan ez. Katxarro hori. Eta egia da, egoinen zibili naiteke, gero eta hobeto, heltzen da limite baia nahiko
asko perfekzionatu behar duzula, oinez perfekto ibiltzeko, eta obsesio bihurtu daiteke, eta hasiera maneuke, baina gaur egunean ja molestatzen ez banau, alegintzen ez aldanik onduen ibiltzen, baina nahi oso obsesionatzen, perfekzionismo horren bila, sesoratu inzaitezke. Eta neopreno adibidez? Moztu beharrean doblatu iten dut, barrura. Eta josi iten dut, gero. Eta listo. Osea, da, usten duzu ja presta. Bai, behitu, norbaite behar badu etxean neopreno horrengo baten, josi dudan hori, hartasi egin gure egin moztu, eta erabili dezake den nork, ez? Aukera dago josi eta ondo lotzeko estankota, baina ez du mezi. Eta horrela hasi nintzenean, nik buruan maneukan triatloian berriro paralimpiko izateko. Lagune berotzen dituten, piztina joten hasi nintzen, lehengo denboretan nebilen pulboi batekin igerian, biseketan rodilloan sartzen nintzen eta bati mugitzen dituen. Bizeketa elektrika bat erosi nioen lagunei jarraitu ahal izateko, eta, kanuta pasatzen dituen jarraitzeko elektrikakin bai. Baina hor nabil, kilometro pila iten ditut, ze olaturik espadago nire pasioa txirrindularitza da. Eta korrikarekin daukat arazoa. Egon nintzen beka batekin Gipuzkoako kirol egokituko federazioak eman zidalako beka bat, fisio bat eta medikuekin lan egin ahal izateko. Juten hasi nintzen, baina piztinan sartzen nintzen onarte, korrika ikasten, baina kestoan minan euskan. Minak muñoian. Minak muñoian, minak inglean, gora arte iristen delako enkajea, azalak asko rozatzen dira eta anpoia nabarmenak. Eta gero gerriko mina ematen dit, korrika egiteak. Alderdi honeko gerria asko kastigatzen da. Eta gero ez neukan zarautzen bez, pista atletismo bat oso lasai, erori eskero bedentro lokabe, mingutxia batzak moduan edo seguru. Juten nintzen futbol zelaira bueltak ematen hasten nintzen, baina 3 egun bizkarreko mina esaten nintzen. Da esan nun, igual da ez egitea arren, ohitu arte gorputza, baina egon nintzen, nik uste dut 23 egun edo jarraian, 10 minutu, 12 minutu, gehiago ez, Igual, buelta bat futbol zelaiari, minutu bat atsedena. Buelta bat futbol zelaiari eta bakoitzan norabide ezberdin batean. Ez fortzatzeko fisikoki gorputza, baina minak ematen zizkidan da orduan. Hor daukat 10.000 euroko oin bat, karbonosko bat, garajean erraminta kajaren ondoan. Nahi diot bigarren aukera bat eman, baina azken 3 urteetan ez dut intentatu. Da, segurazki, igual apopen edo saldu beharko dut. Saldu beharko dut, porque ez dela... Bertatzen da saltua zarela eta... Ez, horrek estandarra dira. Bai, estandarra dira. Estandarra dira. Erabilpen gutxi dauzka, eta, norbait ikusten badago eta beharra badauka, baditu izan. Lehenko gunean, revueltan ikusi nuen atleta den neskau ere, baina putatu zuen, eta esaten zion, hainbeste zapatilekin zer egiten zuten, eta edo nola egokitzen zituzten, eta esaten zuen, cambio zapatilla del 37 izquierda por el derecho, ez? Naiz hasi, baina hanka bat edo beste aurkitu dut, eta lehenko gunean laguna bidaltzen, hanka hau! Ez dakit, 4.000 euroko hanka bat, 800 eurotan edo salgon salgai, da esan zidan... Merkatu bai egon behar du hor, eske merkatua lotzagarria da egizan. Dauzkaten presioak, protesiek... Diez Wallapopek egon behar duela merkatu bat. Ez dago hainbeste. Ze normalean hain da garestia, erosten duena seguru dago erosi duen. Oso gauza arraroa edo emanen behar dizkizute marketingekin norbaitek eman egiten dizkizu, probatzen dituzu eta saltzen jarri igual, edo ortopedia egiten duzu lan, baina bestela hainbesteko gastua da amortizatu behar duzula al 100%. Ez dago diru laguntzarik horretarako? Nire kasuan diru laguntza bakarra daukat, autoaren seguruak eman zidana, istripoen ostean. Punto. Zuk nik istripu autoarekin eduki ezean, eduki banun istripua, eskilaetan erorita eta hanka hori, hor seguridad sozialak emango dizu. Nire kasuan ez, orduan jasotzen duzun diru hori jaso eta administratu egin behar duzu. Eta bukatzen denean? Hor bukatzen da, beste urrengo 40 urteetan dako, hor daukazu dirua, naiz eta protesiak bider 10 igo gastu. Orduan, ez da erresa, beti planifikatu behar dituzu gauzak ondo eta antolatu. Ni pixkat indignatu nahi zentzun zaitu danean, ez dizutela utzi gorputz heziketako irakasle bezala jarraitzen. Bai, ni funtzionera nintzen heziketa fisikoan bigarren hezkuntzan. Plazan neukan Zumaian. Istripu eduki nuenean urte eta erdi egon nintzen bajan. Bukatu zenean urte eta erdiko baja hori, nik urte eta erdi horretan egon nintzen, bitartean emailak idazten, bitartean telefono deiak egin dituen, 2-3, ez zidaten inor garrantzitsuarekin pasatzen, bale, bien, ez da bien, eta heldu zen eguna urte eta erdiko alta eman zidatenean, harremanetan jarri beharra neukala, zi o zi, eta deitu lortu nuen hitz egitea goi kargu batekin.
Eta esan nion, ordu eta erdi egon naiz e-mailak idazten, eta ez dagoete erantzunik. Hemen e-mailak erantzun gabe denak. Eta nik jakitea nahi nire etorkizunarekin zer, claro, nire seme-alaba janein behar dute. Eta orduan tipo honek erdi gora-goraka esan zidan, tu caso es muy fácil, es una jubilación forzosa. Esan bai, da hori zer gaitik da. Eman dizutena da ez gaitasun total bat, eta ez gaitasun total horrek esan nahi du, lehen egiten zan duen lanpostuan ezin duzula lanik egin, beste lan bat aurkitu dezakezula, 150 kobratzen lehen egiten zenuenarena, eta hori, baina ezin duzara heziketa fisiko irakasle izan. Eta ni baneukan magisteritza atera eta bai, lehen hezkuntzan, ni komentatu nion, ni magisteritza ere badaukat, eta lehen hezkuntzan hasi naiteke egokitu nire lanpostua, funtzionera naiz, eta nahi banun lehen hezkuntzan lanera joan, listetan apuntatu eta berriro hasteko ordezkapenak egiten. Gehiago da, nire lanpostuaren, nire lankidea, berak zeukan jornada erdi heziketa fisikoa eta jornada erdi jantokia. Eta nik esaten nuen, oin urte pare bat igual, jantokiaren ardurak hartu ditzaket, eta gero hobetzen noan erara, heziketa fisiko irakasle jarraitu igual, ez? Heziketa fisikoko irakasleak egon margarela hor, buru belarri, kirola hiekin batera egiten, o jarduera fisikoa hiekin batera egiten. Egia da, nik horrela ulertzen dut askotan heziketa fisiko irakaslearen hori, ez? Da horrela bizi nuen. Izan daiteke ere, noski. Gustatzen zitzaiana hori izan, konpartitzea beraiekin gauza asko, eta jolasean sartu, pikatu, pixkat, egunero igual, ez? Baina askotan trampak egin, umeak dinamizatu, parte hartu zitzaten, mendira joan, ondartzara joan, Zumaiak asko ematen zidan horretarako. Hasierako golpe horretan esan duzu, baina ostras, igual 2 urte barru gain nintzen gauza asko iteko, beraiek seguru preseu dela materiala emateko, laguntzeko, besterako. Eta bai golpea handia izan zen, psikologikoki golpea handia izan zen, zen lehen da hanka falta zaizula, eta horrez gain, urte eta erdia aurkitzen zara, lanik gabe, zer egin, eta, Jokin da biok, ikasi genuen kiropratiko ikastea joan ginen, Donostira, kiropratiko da masajista. Hori ikastea joan ginen, eta hori izan helburuetariko bat, agian hortik jo, ez? Asko gustatzen zaidalako, eta baina horbe 2 ordu ematen baditut masajeak, gerriaren alderdi horretan egiten duzun indar guzti hori min emateit bizkarrean. Hor nago, proiektu bat daukat esku artean aparretan biziena, horri buruz galdetu. Eta horrekin abil azken 3 urteetan oso gustora, eta, betetzen hau. Konta eguzu zeri buruzkoa den aparretan bizi? Aparretan bizi sortu zen lagunekin zerbeza batzuk hartzeneko mitartean, aparretan, apar hori izan, ez? Eta urtatik atera berrin geunden, da, zelako olatuak, eta geunden leheneko filako ondartza baten zarautzen, eta kiston olatuak, eta edarra, aparra eta bestiak, zerbezaren aparra, eta hortik atea esan, da, ni banebilen buruan, ez? Ni irakasle izan da 20 urte banaukan falta ikasleekiko harreman hori. Ni irakasletzaren gehien gustatzen zizaidan azan hartu eman hori. Egunerokotasuna, ez? Bai, eta 10 urte beranduago, etortzen zenean ikasle, horatzen zara nirekin, eta ondo pasatzen genuen, eta hori niretzako da pasada bat. Eta horre betetzen induen asko, ez? Orduan, hortik atea zan hitz bat, batzutan aparre moduan oso goian gaude, oso euforiko gaude, eta beste batzutan aparra jaizten doan erara oso lur jota gaude, ez? Da ni fase horretan, nengoen uretatik atera berri beraiekin, oraindik protesi gabe, baina euforiko olatu ederrak hartu genituelako, baina gero realidadea esan, muletak hartu behar nintuela, etxera muletetan heldu behar nintzela, ez neukala protesi bat jartzeko aukera, silla ruedasian edo muletakin denpora guztian, orduan aparra moduan goian da behan geunden, ez? Eta markinan nire seme txikiaren klasean bazegoen mutiko bat, ez gaitasun berezi bazeukana bai, eta askotan gogoratzen nintzen berarekin. Esaten du arek futbola nahi du jolastu, arek, eta zailtasun dauzkaten, ez? Zilan egotearekin, ezin dutela kirola egin. Baina konturatzen nintzen, adibidez, surfak bazeukala aukera hori. Zeni sartu nintekela uretara, eta surfeatu nezakela lagunekin. Eta lehenko entorno berdinean, lehenko leku berdinean, nengoela, zutik egon beharrean, belauniko edatzen da, gehiago erortzen. Kontekstu berean, baina beste... Baina nire lagunekin, inklusio baten, gustatzen zaigun kirola egiten deno batera, ez? Eta hor esaten du, hemen, badago zer kontatu. Badago ez gaitasuna daukaten pertsonei erakustea, badagola kirol bat oso erabilgarria izan daitekena,
beraiek bizi sentitzeko, beraiek disfrutatzeko, eta badago aukera bat, animatzeko, bueno, ez bullyinga igual, baina bai gaizki sentitzen dienak, taldearen barnean, inguruan, futbolean txarra direlako. Kirolean txarra direlako, oso lodi daudelako, itxusia direlako. Beraien burua, horretariko umetan hain garrantzitsua dien gauzak, ez? Itxusia, zer da itxusi izatea, zer da lodia izatea, zer da, baina baztertuta sentitzen dira askotan, ez? Gainera surfak badauka zerbait, eta nik uste, ni bizi izan dudanetik, surfa egin izan dudanean, ez zaitu inork epaitzen zure gaitasunagatik, zen denok pasatzen gara, ez? Prozesu horretatik, hasi berri izatetik. Zerotik hasten gara, denok. Denok, eta orduan, ez talentu edo dai berezi bat izan dezakezu, baina denok izan gara aparreroak, ez? Hori aparretan ibili gara hasieran. Zema kostatu zaigu denoi zutik jartzea tabla baten gainean. Eta hori izaten dut askotan, eskolaz eskola noanean, alegintzen naiz eizkati gaitasuna duken norbait inguruan badago, animatzea probatzera surfa. Bera, baina ez bera bakarri bere gurasoekin, ez bera bere lagunekin. Taldekideekin edo eskolakideekin basan, oraindik hobeto. Ze askotan pertsona horiek daude, beti sí, pero no. Ez da erreza inklusio erreal bat. Nik heziketa fisiko moduan, irakasle moduan, askotan eduki ditut horrelako dudak, nola, eta espadoka ez gaitasunaken pertsona horrek laguntzaile bat bere gainean, kirola gustatzen zaiona zurekin, taldean dinamizika baten barruan sartuko dena, zuk beste hogei kontrolatu behar badituzu, eta berez gaitasuna nahi duzu inklusio baten sartu, baina, ez da erreza, ez? Nik badakizu ere egiten, tokatu zitzean orain dela urte batzuk kurpilaulkian zegoen neska bat, eta egunero bazegoen berak zailtasunak zituen manejatzeko gurpila ere. Egunero ikasle bat zen berarekin manejatzen zuena aulkia, bermatzeko berak egin zezakela jarduerak eta egokitzen dituen altzen horrien, harrapatzerako berak ezin bazuen eskuekin hartu zerbait, utzi behar zitzaion edo hemen gainean, edo bilatzen dituen... Baina bera sentitu da dire aparte. Eta hori da oso zaila, eta mila buelta eman dizkio nire garaian, eta alegintzen nintzen moldatzen, horrelako egoeran euskanean. Baina, bueno, aparratan bizina hori izan, ez? Pertsona horiei, bere familiei erakutsi, badagoela kirol bat, gozada bat izan daitekela bere seme-alabentzat, bere lagunentzat, eta adibidea da, klaseko liderrak askotan dira futbolean honena dienak, guapoena dienak, guapena dienak, uretara sartu eskero denok, batera, neoprenoa denok gelditzen zaigu gaizki. Denoi gelditzen zaigu eski. Uretan sartzen garenean lehenengo olatua zutik jartzea nahi dugunean, hartzea nahi dugunean. Futbolista honena berdin eroriko da. Errugbiarekin antzeko gertatzen da, begira. Askotan. Errugbiarekin... Mota ezberdina dira, Eta ez bakarrik hori, errugbiarekin nik ikusten dut, nien naiz errugbizalea morratua, baina ikusten dut, berdintzen dituela, zen ez du teknika berezi eta oso hasierako behin pausuetan, ez du oso teknika handia behar, eta nolabait jartzen du bakoitza bere lekuan, ez? Eta ematen dio, baita eskaladarekin ere gertatzen da, ez? Askotan, zuk esan duzuna, futbolero horiek ez direnak, trebeak, eskalatzen do, beldurra diotenak altu erei, bapatean oso arrotputz daudenak baloiarekin oinen artean, eta besteak baztertze dituztenak, gero eskaladak orduan, igual txikitxo hori ez duena, berdintzen dira indarrak eta hori oso da. Ni futbolero izan naiz, bizitza osoan. Eta... Atletikoko edo Real zaila? Duda, atletikeko. Atletikeko, bezarautzen. Bueno, ez pentsa, arautzen atletiko jarraitzaia asko. Enaiz izan forofo bat. Disidenteak badaude. Enaiz izan forofo bat jarraitzaile moduan, baina futbolaria izan naiz, da nire pasio izan da. Niko baina askotan esaten dut, gehienetarikoa kostatzen zaidana gaur egunean dela, lagunekin, seme-alabekin rondo batez jolastu dela izatea, edo ondartzan daudenean jolasten, beraiekin ez jolastu dela izatea. Oso zaila da, bizitza oso egin dut futbola. Zu atezain. Atezain bai, alegintzen naiz parte hartzen da, beti erdira bialtzen daute, zaila hanka baten gainean egiltzea ez, alegintzen naiz parte... Kentzen duzu eta kainorik ez dago jau orduan. Kainorik ez dago. Eta bizi dut hori, baina aldozun bitartean parte hartzen alegintzen zara, eta hori. Eta proiektuarekin oso guztua, no? Bagoaz aurrera. Eta nik uste etorri dira, ikasle batzuk probatzera,
norbait ezagutuko luke norbaitek probatzea nahiko lukeena, beti nago prest. Hemendi bidaltzen dugu mezua, ez? Norbaitik ikusten badu Etxean, podcasta lagunen bat, familikoren bat, probatuko nuke, zilean nago, paralizia daukat, garun paralizin bat, Jarri harremanetan gurekin eta asko. guk bideratuko zaituztegu Hori da, Ibonengana. nik hortik ez dut irabazten ezer, baina placer bat izango litzateke norbaitek lehenengo hastapen bat eduki ahal izango balu. Zongi. Eta, bueno, bai, gustatuko litzaidak. Ibon, eta pasatuz zure kirol lorpenetara, Espainiako txapelduna eta munduko txapeldun ordea, ez banago oker, ezta? Bai, duela 2 urte. Bueno, a ber, pixkat izan zen, historia pixka celebrea da surf txapeketen inguruan. Kategoria daudelako, Bai, nik ez neukan asmorik surfean konpetitzeko. Orduan, lagun badaukat Kriston Bizkarreko minekin ibiltzen dana beti, eta emaztea zeukan kokoteraino. Nila banaraman 2 urte surfeatzen, apurtxo bat ondartzan, baina txapelketarik eta ez nuen, baina gero eta hobeto, ja surfeatzen nuen olatu da pixkat, eta emaztea zeukan laguna kokoteraino, esan zidan, eramaizu egunen baten etxetik mesedez. Beti negarrez, beti Bizkarreko minez, tal. Eta bai, batek komentatu zidan, gaio da, itxua da. Aitor Francesena gaio itxua da, mundialera Hemengo familia baten lehengusua da. Bai. Mundialera doa datorren urtean, da Campeonato de España badagola Galizian. Da esan, ostras, Galizian. Esan nio lagunari, Bizkarreko mina daukana, jungo algaituk. Ze, karo, daude surfeo gitioan 8 kategoria, nik ezin dut itxu baten kontra surfeatu, ezin dut besoa falta duenaren kontra surfeatu, ni surfeatu behar dut, derrigorrez, hanka bat belaunetik gora falta duenaren kontra, Zuzu hankatik belaunetik nidoka gora. belaunaren gainetik moztuta. Hemen di moztu zidaten, baina gero belauna txikituta zagoen orduan goitik kendu beharra eukizidaten. Kiston diferentzia dago, belauna edukido ez, txuria edo beltza da, baina bueno, horrela izan zen. Orduan, hanka bat hemendik gora falta zaionaren kontra, edo 2 hanketan arazoa daukan pertsonaren kontra, igual, nire kontrario batzuk, 2 orkatila falta dituzte. Diferentzia handia dago. Belauniko juteko orduan surfeatzen ere, 2 orkatila falta arren, belaunik osoaz, ondo estable, eskuak erabili ditzakezu giroak emateko. Baina, bueno, nahiko berdintxua da. Ez dela munduan gutxi egongo zian, amputa, igual egongo zian 6, da horrela gaude, 20 piku. Orduan, bueno, beti hobeto ez. Eta juginenara, eta arbitro batzu daude, nik eraman behar ditu papel batzuk, da bereak esaten dute, zure kategoria hau da. Horrela izan zen, kategoria nirea ondo nahi bilela esan zidaten, belauniko surfeatu nezakeela, eta hurrengo gunean Espainiako txapelketa zagoela, eta esan zidan, bueno, hay uno apuntado en tu categoría, Espainia mailan, eta, ¿por qué no te apuntas? Igual te dejan apuntar todavía. Eta, bueno, horrela izan zen. Arratzaldean jun, apuntatu, Ze faena bestearen txatez. Ikusten zuen beruan Espainiako txapeldun mundialera, noa? Bueno, enin duen ezagutzen, ja ustot bazela para aldiz Espainiako txapeldun, ez ginen ezagutzen, nik genuen inor ezagutzen hor. Eta aurrengo goizean agertu ginena laguna eta biok eta irabazi ginen Espainiako txapelketa. Eta hilabete tardira, estatu batuetan nengoen mundial baten. Eta, hori, mundialera zizun federazioak. Beitu, lehenengo mundialerako ez zegoen dirurik, teorikoki. Eta nik esan nun, berak esaten zuten, erropa emango zigutela eta inskripzioa. Erropa erdi sobera neukan, eta inskripzioa esen hainbeste, viaje oso luzea zen. Eta, azkenean Iberdrola sartu zen tartean, 18 kilorari eraman gintuzten, dena ordaindu ziguten. Eta sortez, 4. gelditu nintzen munduan. Osea, hilabete tardian, txapelketaten apuntatzetik munduko 4. egitera. Da hori ja izan zen, Gero hurrengo urtean, ja pentsatzen nuen, hurrengo urtean parte hartu nuen zirkuito baten, Costa Ricara joan nintzen parte hartzen, zirkuito pribatu batean. Claro, hainbeste diru balio dute bideiek, zirkuito pribatu horrek 4 bidei zeuzkan, Australia, Estatu Batuak, Costa Rica eta Hawaii. Claro, dirutza nabarmena zan. Orduan nik geneukan presupuestorik. Neukan apurrarekin, Costa Ricara joan nintzen semearekin, bera lagundu zidan aratona ibiltzen eta muletak eta tablak eta besteakin. Eta hor kontuatu nintzen munduko lehen 8 hangen dela berriro, eta berriro 2. egin nuen. Eta zan nuen, ostras, ez nabila intxarto. Eta aurten Igasko mundialean, lortu nuen Isaren mundial horretan, zirkuito pribatuko gangari, mundial orokorrean, berriro 4. egitea. Ez, 2. egitea. Eta aurten ju naiz eta 5. egin dut.
Penakin etorri naiz, inoz baino surfoekin nengoen, baina naiz eta puntuazio altuenarekin iritsi semifinal eta 3. altuenarekin, semifinaletan olatu oso txikia geneuzkan, eta ni 80 kilo pisatzen ditut, batzuk 60 kilo, honelako olatu batzu zeuden, eta ez zen eguna atera. Eske altuak eta pisutxo garen ontzat, zailagoa da, beti ez dakit zertarako balio duen, Pisua eta handia izate, igual neska aurkitzeko balioko zuen zazoi bat. Txokolatere iristeko goiko maldan. Hori, horrelako zerbait. Baina ez dakit. Eta badituzu orain, aparretan biziz da zure erronka ez, baina baduzu hor kirol helbururik hor mugan. Zuk esan zen duen moduan, surfa ez da olimpikoa. Gure pentsamendu guztia ziren 2028an Los Angelesen olimpiko izango zela, eta hori izango zen la leche. Eta justo nire kategoria segurazko papeleta handia zeuzkan olimpiko izateko. Baina ez da izango, 2028... Ez da exhibizioa ere? Exhibizioa ez dut uste. 2032 Australian da, eta izan daiteke 2022an izatea. 7 urte, gazte mantendu behar, eta zaindu behar, eta urruti dago. Ez dakit, baina ez naiz obsesionatzen. Zelan triatloia egin hasi nintzen eta psikologikoki kristonlako golpea eraman nuen nahi eta ezin horrek minek eta bertan bera utzi zidaten triatloian aurrera joate hori, da ulertu dut horraz banaiz iristen ere ez dela ezer gertatzen. Eta ni zurek esaten zendu moduan lehen, ilusioa eta objektiboa jarreko nuen olimpiko izatea, ni ja kendu dut obligazio hori burutik. Larriko ansiedadea sortzen dizun gauza bat bihurtu daiteke. Izan daiteke, noski. Zu nahi dituzu gauzak egin, nahi dituzu lehen egiten dituen moduan triatloian gauzak oso ondo egin, da banekien triatloian oso ondo entrenatzen manun, oso ondo egiten manituen gauzak emaitzak etortzen zirela. Gaur egunean, hankaren mugak asko aldatzen dizkizu gaitasun horiek. Eta lehen muga jartzen zizun, fizikoki, muskularmente, lesio batek, o sobrekargak, baina hori mimatu eskero zure burua eta ondo entrenatuta zaindu daiteke, baina gaur egunean hankaren mugak adibidez asko mugatzen du. Minak handiagoa dielako eta ohitu behar zara trasto horretara, ez? Teknika ezberdina da, orduan 20 urte barru ondo kontrolatuko dut, gorputza ohitu behar da. Eta garbi daukat, enaizela egon 2024an Parisen, da 2028 Los Angelesen ez banago, ez dara ezer gertatzen. Igual ikustera jongres. Bueno, guretzat referente olimpikoa ere bazara, beste modu batera. Jongo gara poliki bukatzen, denbora gortzen nahiziego, eta gaur ez dugu denborarik izango galdera azkarrak egiteko, baina baditugu galdera pare bat gehiago, ikasleen partetik. Venga, aurrera. Kaixo, gu enitetara itz gara eta orain araitz bere galdera esango du. Nola erreakzionatuko zenuke zure laguna izango balitz hanka galdu zuena? Nola erreakzionatuko nukeen? Oso zaila da. Hori da askotan esaten du semeekin gertatzen zaila moduan. Nahiago duzula zuri gertatu semeari baino, ez? Edo zein desgrazia askotan, ez? Ez dakit, oso zaila izango zen. Laguntzeko preste egongo nintzen denbora guztian, baina, motxila punto bat eramango nuen igual, ez? Galdera horrekin zergaitik berari niri ez. Gertatu zaio nahi jokin ipizka, bai, da ez dugu asko hitzegin honen inguruan, baina askotan iruditu zait horrelako sentsazio hori, ez? Eta, bai, ez dakit oso zaila da, ez dakizu. Nik askotan esaten dut, istripu hori destino bat izan dela, ez? 3 segundu, itzalitan esaten da modan, 3 segundu gehiago tardatu banituen ura eraten, atera aurretik, 6 kilometro, 20 minutu, 3 segundu azkarra goin behar genituen korrika ez dela ezer. Hemendik 3 pausu, esan hau gertatuko. Orduan oso zaila da. Alineatu ziren astro guztiak. Da onarpen bat, egoera horren onarpena, eta egoera gertatu arte berriro, esaten diana jendea nik ez nuen zure moduan buru altxatuko, gertatu arte ez dakizu inoiz. Orduan gertatzen denean, nik uste dut 180 aurre egingo lukela. Behin gertatu zitzaigun, hemen ikastolan, kardiopatia bat zuen ikasle bat, niri besotan, joan zitzaigun beste auzora. Baina, 3 aldiz, berpiztu behar izan genuen, 22 minutuz egon ginen berarra animatzen ambulantzia torrerte, azkenan atera zen aurrera, eta ni pentsatzen nuen, jartzen bazidaten egoera horretan, hori gertatu baino lehenago, ez nola reakzionatu nuen bezala. Eta gai izan nintzen, beste irakasle batzuekin batera, Nekorekin batera eta Mikelekin batera, gai izan ginen ateratzeko aurrori aurrera, endamabikoek esaten zigutenarekin, hori bai, gero askatzen zenuen tensio guztia,
eta da ikaragarria, baina zure gorputzak horrelako egoera estremoetan nola reakzionatu behar duen jakitea oso komplikatua da. Eta ez duzu imaginatzen, alabarekin ere gauza bera, Atera nion oliba bat ez darritik, behin. Eta besatuzu. Egin duzu, baina hori, karo, behartzen zaitu egoerak Estremoetara eta hori da, eta ateratzen zara horrela. Eta gorputza alucinantea da, orduan, bai. Venga, azkeneko galdera eta bagoaz gure... Kaixo, gu Mikel eta Gaizka gara, eta galdera bat prestatu dizugu. Ia, oso ondo. Zuk istripua izan zenuenean, nola reakzionatu zuten zure ikastolako ikasle eta irakasleek? Bueno, egia esan, hilabete eta piko egin nuen ospitalean. Eta mezu asko jaso nituen. Asko. Ikasle askoren mezuak, eta batzuk oso polita ziren. Eta polita ziren, ze barrutik ateatako zielako, askatan batek idatzi ziren, goratzen naiz, artista bazen, da beti bitzen nintzen ikasle zen bat ere ona. Mugitua zen, baina ni goratzen ninduen txikitan askotan, darek, beti beraren atzetik, baina harreman oso sanoan neukan berarekin, darek idatzi ziren, behin izan ziren, Ibon, zergaiti beti puto amoi gertatzen zaio honelako gauza. Eta horrelako gauzak ez, azkenean oso maitatua sentitu naiz, handik. Ikasle, irakasle hoi, ni jaso dudan guztia, hankadena faltaz basan izan, sekulo bizitan nintuen jasoko seguramente orduan. Alderdi honak eduki ditu ez alde horretatik ez, eta oso maitatua sentitu naiz, lagunekin berdin, lagunak beti egon dira hor, nik hori nahi izaten dut itzalditan esan bebai. Lagununak eukitzearen zerak garrantzitsua dan. Zure txikia zarete oraindik eta LH-en oraindik kuadrillak egiten, DBH-en emate dudan itzaldia askotan esaten dut, bikotea aurkitzen, erabakiak hartzen, baina erabakiak hartu bihotzez da buruz. Ni lagun asko aurkitu ditut, nire kuadrillatik, kanpo asko eta asko bidean, ez? Bizitza aurrera danerara, bide horretan aurkitzen dituzu. Eta, ez dakit, aukeratu ondo, alegindu aukeratzen ondo, ez? Aberatza, guapa, liderra delako, ez, aukeratu pertsonona delako. Eta norbait benetan ikusten baduzue laguntza faltan, o triste, hurbildu zaitezte beregana. Zenik askotan laguntza behar dut, eta niregan hurbiltzen dienean, itsasoan, muletak ekartzeko, nahi alditu muletak ekartzea, eta, batzutan ez ezaten diet, ez dudalako ezagutzen, olotza emate didalako, baina gero esaten dut, tontoa nahi zen, ez. Egetik ez diot laguntza eskaini edo hartu, benetan, bere gogoz eskaini janean eta nire meseetan zenean, ez. Orduan, ikusten baduzuen norbait ingurua baju, triste, eskaini laguntza. Ez esango dizu egal batzutan, baina badaki hor zaudela beti laguntza dako, ez. Orduan... Bale, denborari gabe geratzen ari gara, eta azkeneko galdera egingo dizut, gonbidatu guztiei egiten dioguna. Zein izan den, eta seguraski erantzuna jakin dezakegu, baina zein izan den zure jaso momentua da. Jaso momentua da zuretzako momentu berezi bat, zurea dena betirako gordeta daukazuna, edo egunerokotasunean, edo zure bizitzako momentu konkretu bat esaten duzuna. Hau da, nire jaso momentu, jasota dut nire bihotzean betirako momentu hori. Zaila. Daukat momentu bat, da lurrean nengoenean, istripoen ostean, lurrean nengoenean, eta realidadearekin konturatu nintzenean, hanka falta zitzaidala, eta zeo zer egiten ez bagenuen bertan geldituko nintzela, burura etortzen zitzaidan oraindik ez dena hil. Hori da nire momentu bat. Eta hortik ateratze horrek, dauzka beste momentu batzuk, 1000 momentu dauzkatoin. Nire momentu punto A hori da, eta ez da igual espero zenuketen puntu positibo bat edo momentu positibo bat. Baina da nire momentua pentsatzea, ostras, hemen dijo naiteke, eta honei aurrein behar diot, eta ostras, lortzea aurrera egite hori, ze momentu horretan enea pentsatzen igual, hori da. Gero, gaur egunean, dauzkat 15.000 momentu, ze uretan sartzen naizen bakoitzean, biseketan lagunekin ibiltzen naizenean, da kafea hartzera iristen naizenean beraiekin, txokolatina batekin. Momentu txiki guzti horiek diren niretzako momentuak orain. Osea, bai esan hemen aurrean egotea, entrevista hau, deia hau jasotzea ere, horrelako bazen, ze, lehen ez nuen biziko hau, eta edo ez nion hainbeste garrantzia emango egoera honi, eta ni zarostik hona etortzea ezai kostatu ezer. Guztora neugan norbaiti,
animo bat eman alba dio, o baloratu desan bere bizitza ze zoragarria den, eta askotan ze gauza gutxirekin konturatzen garen, edo zer egiti protestatzen dugula, ez? Eta baloratu behar dugula, ez? Eta protestatzea ona da eta sanoa da. Baina konturatu behar gara gero, protestatu egin behar da. Baina konturatu behar gara ondo gaudenean, ze ondo gauden. Orduan, niretzako momentu hori izan, momentu txar horri buelta eman alizatea. Pues ongi ze momentu polita eta ze ausarta momentu hori eta ze inspiragarria. Jaso ikastolatik eskerrak eman dizkizugu gure etortzeagatik, Ibon. Izan delako plazer erraldoi bat, zuentzutea. Lortu duzu nik gutxi hitz egitea, David, eta hori ez da erreza. Zure talur egon gara denok, nik uste dut zure historiarekin, historia pertsonalarekin. Ez da dute lo hartu. Ez. Sorterik onena opatu nahi dizugu zure proiektuarekin, aparretan, eta opa nahi dizugu ere kirol proiektuetan sorterik onena. Ni esker gure atortzagatik. Ikusiko da zeatatzen da, baina hori da momentua dira. Eta hemen gaituzula ere, nahi duzunean, bueltatzeko. Berdin, edo zertarako, norbaitek badakizu, Edo zer behar baduzue, hemen hau. Ni esker. Zerri asko. Zeri.